Kaixo, jatera nator. Etorri mahai honetara. Asko, karta ekarri ahal didazu? Bai. Hemen daukazu. Zer nahi duzu? Perretxiko revuelto eta bigarren erako oilasko petxua. Hemen daukazu perretxiko revuelto. Deita perantxa batera. Bai, orain. Zer gertatu da? Sukaldariak ezutu du. Poliziari deituko diot. Polizia nahi, zer gertatu da? Baina, Lehenago, WhatsAppeko argazkia. zer nahi duzu? Perretxiko revuelto eta bigarren erako oilasko petxua. Bale.